Ni Ainarana, Laboral Kutxako kidina, eta gaur egunin Lekitxoko bulegunaz. Ni Amaia, da Fagorra esaten nabil biherrien, baina Markineko plantan. Ni Veronika Jimenez naz, Kalanetxeot eta Hierrian, eta aldi berean Berdintasun Batzordeko kidea naz. Ni Mirelore Gabiola naz, Amorotoko naz, Burdinolan indot lana, oin jubilatzena, eta indot biharra, komertzial eta kontabilien mailan. Ni Julena, kidetin ator, erdi berritxuar, erdi ondarrotarrana, eta kiden almazeneko arduran ulatxoina. Ni Mariezu naiz, pensionista naiz, nahiz jubilatan nago, baina idazkari modu nintzen hemen, leharko lehengo, eta gero reubikausten zikautxon eta zikautxon pertsonali nahi dut biharra. Gehien falta izan duten ni neure ustez, claro, ez eguazadez hainbeste emakume, Kontseilu Errektoretan gizonezko ziren, danak eta erabakitzak hartzen ziren lekutan. Gizonezkoak postu batzutara gehiago presentaten dira, andrak baino. Ni tailerretan ikusten dudan ez da, gizore tailerrin zelan postu teknikoetan eta andrak daz. Ez, montajien behintzat, nina bakarra. Nik dekat goi maila mekanizau eta mekatronika. Mekanizauen bi izen ginen da mekatronikan be bai. Bi. Bai, bastante mutilek be bai, gizonezkoek beti, baina bueno. Ni pentsatot irakaskuntzen gora beran badala. Hori dauna eta euskatzen zenun mekaniko bat, elektrizista bat. Ez hauen horregon ben emakumerik. Orduan, beti sartu diez gizonezkoek. Orduan, nik hor partetik, egon da beti gizonezko gehiago plantan biharrien nautzako hor gora bera. Eta oin be gaiz dau, Ikasketekin be bai, ez da, begiratzen egon ginen, eta FP industrial baten 4% edo bakarrik ziren handrik. Eta ingeniaritza industrialan be bai, andra oso gutxi daz, orduan, zelan lortuko hor sartzia. Zongo, xo gehi urte, plantan ez da honen emakume batik. Eta ongoxe askan 5 urtitan ikusire hor aldaketa bat, plantan asiria emakumik eta torten. Hatzani naia bigap emakumite gizona berbain bai pertsonai, esentatea, pertsoni. Emakumi izan, emakumite gizona hori jazi biga.